Flish pop-up albuna. Juten dia txandatzen, lehengoa ez dateatzen, urrengoa pop-up, urrengoa ez, urrengoa bai. Ekainko basulua, hemen azaltzen da Euskal Herria nola jutezian baliak arrantzatzea eta hori. Gaur egungo itzur nondartza eta amaitzen da irudimentzioko Olagarro batekin. Paper ingeniaritza deitze zaio. Lehenengo iten ditut froga txikitsuan, jakiteko ea ondo irikitzen diren edo ez, edo anguloak nola tolestu behar diren. Hau izan zen lehenengoa inuna, olarruana. Eta gero inun ideia horia saiatu ondo garatzen. Bai. Gero ja pieza txiki hauek egiten ditut dagoen bezala eskaneatu, haunditu, eta ja haundian sortzen dut. Orduan sortu nun lehenengo prototipo bat gutxienez erakusteko argitaletxiai, geoparkekuai, jakiteko ni buruan ekana zertzan. Hori da ezberdintasuna, igual lehenengo aldiz indala hori hemen. Mekanismoaketan ekin ditut, eta ondoren piezak eskaneatu eta prestatu behaiek inprentan, inprimatzeko eta mosteko. Eta gero bideoak bidaltzen dizkiet inprenta ikusteko nola nahi deten azaltzea. Tardun gero behaie bidaltzen dizkiate bideoak ikusteko ondo induten edo ez. Hor, eskursi biltzen dira itxasten eta tolesten. Eta nola enun topatzen egon nintzen behira nire liburutan, atzekaldean nola jartzen duen dauden imprimatuta, eta gehienetan txinan jartzezunez horregatik jo nun, hango imprenta batea.